Eta kezara normala. Eta kezara normala. Baina nik esan nahi dut nire iduriko etaren historia badela haustura bat. Ez da jarraipen osoa inungo izturari gabe. Bada, haustura bat nire iduriko. Ez egun batean egiten dena ez eta urliak edo berandiak egina, baina haustura bat. Borroka armatuaren beharran, legitimitatean, konkrezioan, badira elementu desberdinak ikusteko. Ba oso justifikazio orokorra zapalkuntzaren kontra. Baina gero, bada zapalkuntzak zure herrian hartzen duen itxura konkretua. Eta momentu batean herriak esaten du hemen etxeok beste remediorik. Eta ordan talde armatuak interpretatzen badu eta ikusten badu eta herriak sentitzen badu talde armatuak bezala, bada justifikazio oso importantea da. Badira mugak etika aldetik esaten dizut batzuek eta kontrario pentsatu ere, borroka armatuaren morala ez da irabazi ala galdu. Borroka armatuaren moralean sartzen da ere jende biziaren errespetua. Bistan dena, ez dinongo dudarik, eta erabiltzaileek beraiek markatuak dituzte historian grindi, olako mugak esateko implikatuak gauza bera dela, eta ez implikatuak beste bat. Engelsek esaten zuen argi eta garbi, gu gerla egiten diegu jauregiari, baina ez txabolei errane baita herrixeari. Hori ere existitzen da, eta gero hirugarren elementua hori duzu. Oso gauza serioa da borroka armatua, jendea hiltzen da, jendea sofritzen du. Jendea zauritzen da, kartzea joaten da. Borroka armatua egin dezakezu desesperazioaz, adibidez diktadura baten kontran Txilen egin zuten bezala, haien bota zutenean. Baina egiten baldezu zuk sortua eta zuk bultzatua, pentsatu behar dezu zintzotasunez, logikaz, irabazteko posibilitate nahiko hurbila daukazula. Zeren eta herri batik aldakuntzak aldatzen direnean, olako sofrimenduaren beharra sortzea oso gauza larria dela. Orduan, nire ustez, bada haustura bat, eta altzatzen da erregimen diktatorial baten kontra, altzatzea guzti justifikatu izan zen, herriak onartu egin zuen, estatuak erantzun zuen, herriaren gaineko errepresio ikaragarri batekin jendeak ahaztu egin da, zertaz gertatu zen eta zer gertatu zen 1960-etan. Ahaztu egin du zer, salbuespen estatuak, ze kale okupazioak, bo, orda, eta altzatzen denean altzatzen da. Eta ematen du, etaren aldetik, eta bier, hori eta etaren gauza bat izan da. Kas alternatiba inrazionala izanik, eta zera egun komando eta mila militante armatu mantenduz, herria gurekin posibla zela horren irabaztaraztea. Gauzak aldatzen dira gero. Ikusten denean garbi, estrategiak ez duela mango. Problema ezen eta etikako mugak zeharkatzea indar gehiago egiteko, estatua gehiago behartzeko. Problema zen angel ditu behartzela eta hori ez dela egin izan. Horregatik hori da problema. Aportazioa ba, haustura ere bai. Eta gero, ezertarako empeinatzea hori ere bai izan da. Arazo nahiko konplejoa da, baina elementu guztiak ikustekoak dira.